luzera begiratzen duen esparru sereno eta lasaia osatzen du Euskal Herria Bildu. Eta guretzat hori laudorio handia da. Hori dela Euskal Herria Bildu. Anitza den esparru bat, serenitatea mantentzen duela, herria erdian jartzen duena, eta begirada luzera begiratzen duena. Herria da. Erdigunea Euskal Herria da. Erdigunea Euskal Herritarren gehiengo sozialek dituzten interesei aurre egitea eta satisfazioa ematea da. Herriarekin egiten diren gauzak ez dute beldurrik ematen. Euskal Herriak baditu baldintzak beste gauza batzuk egiteko. Euskal Herrian bai da posible egitea, beste toki batzutan posible ez dena. Somos un país pequeño, una pequeña nación, y nosotros somos la primera fuerza política de esa pequeña nación. ¿Qué podemos ofrecerle al mundo? Algo que ya le estamos ofreciendo. Otros mundos que son posibles frente al mundo que se nos quiere imponer. Euskal Herri berri bat munduari eskainiko dioguna. Sozialista, feminista, euskalduna eta burujabea. Hori da egingo dugun ibilbidea.